Euskal Herritarrok ondo baino hobeto dakigu zer diren jarraipen politikoa, gerra zikina, salbuespen legediak, eskubide zibile lukapena, errepresioa, eta guzti hori lotuta, tortura. Estatuek independentismoaren kontra egiteko sistematikoki erabilti duten tresna politikoa da tortura. Eta horrela izanik, estatuko estamentu ezberdinen babesa izan du torturaren praktikan. Hasi komunikabidetatik eta esparru judizialeraino, hortik izan duen impunitatea. Horregaitik, garrantzitsua da, tortura salaketak aztertu eta honen inguruko lanak egitea, impunitatearekin bukatu behar dugulako. Euskal Memoriaren azken zenbaketaren arabera, 5.657 herritar izan dira torturatuak. Gorputz polizial desberdinen eskutik. Horietatik, 407 ertzaintzak torturatuak izan ditu azpimarratu nahi dugu gaurkoan. Hemen gorputz polizial desberdinek praktikatu baitute tortura. Tortura biktimentzat, aitortza eta erreparazioa eskatzen dugu. Eta hortik, etorriko da torturaren praktika errepikatuko ez denaren bermea. Errelato bakarra inposatu nahi digute, Euskal Herrian bizi izan dugun gatazka politikoa ukatuz. Torturaren praktika ukatuz eta garai eta garaitzaile eskema inposatuz. Konponbidearen bidean, errelato anitza osatu behar dugu. Biktima desberdinen ahotza barne bilduko duena, baita torturatuena ere. Estatu biolentziaren biktima baitira, eta horrela soilik izango da posible gure herria konponbide eta barke estenatokira eramatea. Borrokan jarraitu behar dugu, kalera atera behar dugu gure errelatoa presente egon dadin. Martxoaren 11an Bilbon burutuko den manifestaziorako deia luzatu nahi dizuegu. Impunitatearen kontra atera gaitezen kalera, aitortza eta erreparazioaren alde atera gaitezen kalera. Martxoaren 14an maizeira Bilboko epaitegian izango den epaiketa ere aipatu nahi dugu. Sandra Barrenetxea torturatzeaz auziperatuak diren lau guardia zibil epaituak izango baitira, adibera, egun horietan zehar egingo diren mobilizazio deialdiei.